Begire izaso zorionak urteko lehenengo garaipena Oiartzunen lasterketa gogor batean, eta la fuga inda garaipena. Zemuz jonda gaurko eguna? Bueno, egia esan hasieratikan karrea oso azkar junda, eta taldea oso da hasieratikan kortetan sartzen, eta bueno, karrea erdialden korte importante baten sartu geha taldeko asko, eta bueno, gero zazpiko taldetxoa egin dugu, iesaldia, eta bueno, nire aietz eta nekoitzi jozten bertan, eta asko lagun diate, eta bueno, gero azkenen 3 gerau geha, eta esprinen, irazin dut. Iesaldia selekzionatzen juntzeate, eta azkeneko maldan erabaki da dana, no? Nolakoak izan dira azkeneko kilometro hauek? Bueno, egia esan hasieran iesaldia nahiko handia zen, 25koa edola, eta bueno, aurrera juteko pixka txikigoa izatea nahi genuen, eta 7 gerau geha, oso ondo funtzionau deu denok, eta azkeneko portun 3 gerau geha, eta hor deziditua lasterketa. Gaur erabaki hona hartu duzu, errepide erditik sartu zea esiak txaiesteko, ez? Hori da. Bueno, esprina nahiko horrexatzen, eta ez naiz konfunditu. Zorionak izaza. Eskerrik asko.